Me encanta este cuento. Mujeres libres en un valle perdido del Himalaya. Zerk ez nahi duke zoriontsuago egingo berriro libre eta arin sentitzeak baino. Kaixo, egunon. Hasi egingo dugu El sueño de la sultana filmaren prentxaurrekoa. Hola, buenos días. Vamos a dar comienzo a la rueda de prensa de la película El sueño de la sultana. Emango diogu El sueño de la sultanari, dakizuen bezala, koprodukzio bada. Espainia eta Alemania artean eta Donostiako zinemaldian du estreinaldi, zinaldian mundu mailan. Urrezko maskorraz lehiatzeaz gainera, Irizar saria gatik ere lehiatzen da eta Kooperación Española saria ere bai. Isabel Erguera zinemagilearen saltua da labormetra film luzetara eta aurkeztu egingo dituet Diego Erguera, Iban Biñambres ekoizlea, Fabián Andriejos ekoizlea, Mariano Barate ekoizlea, Gianmarco Serra gidoilaria, editorea eta musikagilea, Isabel Erguera zuzendaria, gidoigilea eta ekoizlea, Txelo Loueiro ekoizlea exekutiboa, Miren Arrieta antzezlea, Mouxu Mibomik musikagilea eta poemaren egilea, Bide de Roqueia, eta Pamaniu Batatxarilla artista. Txalo bero bat denontzat. Voy a lanzar una primera pregunta. Lehen galdera bat egingo dut eta mesedez eskatzen dizuet, gero esku altxa ezazuela pixkanaka txanda emateko. Galdera bat egin nahi nioke Isabeli lehenik eta behin, zure opera prima da, lehen luze metraia, baina esperientzia luzea duzu labur metraietan. Jakin nahi nuke zen momentutan sortu zen sultana egiteko ideia. Eta nola kontoratzen zera historio honek behar bada luzea izango dela, Kaixo Maialen. La idea de hacer la sultana fue en el Sultana egiteko ideia izan zen, ba bueno, liburu arkitu nuenean. Ez ziren 10 segundo ere pasat eta pentsatu nuen, bai, nahiko nuke material honekin lan egin. Después poco a poco. Gero pixkanaka eta Gianmarcorekin batera tailerrak egiten ari ginela, neskatilekin, emakumeekin, mendiko artistekin, Indian jakiteko ze garrantzia zuen utopia feministak, Roqueiak planteatzen zuena, konturatu ginen, hor materiala bagenuena herrialdeen, emakumeen herrialdea berregiteko edo egiteko, baizik eta baita ere, bidaia bat egiten ari ginela Indiakin, eta emakumeekin harremanetan gaudela eta horrek ere merezi zuela bere tartea narrazioaren barruan. Eta baita ere emakume harregarri honen bizitza, Roqueiaren bizitza eta pixkanaka konturatu ginen, etzela laburmetrai hutsa emakumeen herrialdeari buruzkoa, baizik eta ze esperientzia geiz Roqueiaren bizitza, eta horrek ba hori film luze bat ekar lezakela. Lehen hilaran, mesedez? Kaixo, barkatu baina, bai. Nik engaldetu nahi nuke animazio teknikei buruz, nola izan den lan guztia, nahasketa guztia, animatzaile, gainereko animatzaile guztiekin, eta gero ere galdetu nahi nuke, ba, hautzen, banaketa, Banbiren Arrieta, eta baita ere Pole Preciado, eta gainerako pertsonaien parte hartzea. Bueno, ea gogoratzen naizen galdera guztiez, denik eta behin, ba, bueno, animazio teknikai buruz galdete didazuaz, denik eta behin emakumen herrialdea egin nahi genuen. Eta hori hasieratik genuen nahiko argi, bueno, tatuaje, aldi bateko tatuaje tatuajearekin egin nahi genuela, eta ayer batzuk egin nahi genituen emakumeekin. Jadanik historia kontatzeko modu bat bagenuen, eta haiekiko harremana ere bai. Eta Roqueiaren bizitzan, nahi genuen itzalden antzerkiaren zerbait egin, hemen de hasieran oso zabalduta zegoena, Roqueiak ezagutu zuena, eta hirugarrenik
Ari eroa leban nahi genuen historia guztietan, hau da Marko hori, hau da protagonistaren bidaia, Inesen bidaia. Eta nahi genuen, ba, bidaia kuadernoa ere aditzera eman, nire akuerelak ezaten dira normalean. Eta teknika tradizionalarekin egina dago bi de animazioan. Aldi beroan, Inusentekin dik pensatzen nuen, lan abanatzen bali genuen hainbat taldetan, ba, dena asko zere harinagoa eta errazagoa izango zela ekoizpen mailan, eta egia esan horrek ere ez du gehiegi konpontzen. Gainera banatu genuen hiru taldetan, bat Indian, Ladyland horretan, beste talde bat izan genuen Nafarroan, Elosegi eta Manerok lan egin zuten, Elosegi hemengoa da. Eta azkenean bide animazioak Globen eginda dago Almendralejo estudioan, Boñuel egin zutenak El laberinto de las tortugasen estudio berberan, eta fondo guztiak hemen daude eginda Tabakaleran, artista handiekin, ba Angel Perisen laguntzaz eta Sandra Garraioa. Zeinekin sei hilabetetan egonaldi artistiko batean ondoak egin genituen eskuz. Ahotsak, bai. Sobre las voces, bai, ahotsei buruz, bai. Eta eskerrak harremanetan jarri ginela Fernando Bernuesekin eta Mireia Gabilondorekin, beraiek proposatu ziguten, kontaktua jarri ziguten Mirenekin eta Mireiarekin. Beraiek dira bi ahotsak, hemengoak. Gero Jamak zukitz egin dezakezu Italian egindakoan Roberto Bessirekin. Eta Paul. Eta Mary Dolt, bai. Prozesuan gidoia idazten ari ginenean, Santelmon 2015ean itzaldi bat zuk egon ziren utopiaren inguruan Paul Preciado keman zituena. Gogoratzen naiz, bertan izan ginela, eta niretzat oso argigarria izan zen, sakondu ahal izan genuelako utopien gaien. Beraz, gidoia idazten ari ginenean, Jan Mario korretu zitzaion, zergatik ez sartu une garrantzitsu hori, hau da, proiektuen bitartean egintzen, hau da, Paul egotea, eta elkarrezketa batzuk idatzi genien, pandemia bitartean, eta oso eskuzabal, ba, elkarrezketak grabatu zizkigun, eta Mary Bird, nien Lady Birden oso jarraitzailea naiz, eta arkitu nuen ere, Museo Kapitolinin aurkitu nintzen, beraren gana joan nintzen eskarrak ematea kulturaren alde egiten duen guztiagatik, eta oso denbora gutxira irakurri nuen Mujeres y Poder, entzun genuen hitzaldi batean, baimena eskatu genion bere hitzak erabiltzeko, eta okeia eman zigun ere bai. Bueno, bai, Mirenen ahotsa asko gustatu zitzaigun, ze pertsonaia oso modu bikainean antzestu bai du, bizitza eman dio nortasun apart bati, beraz privilegio bat izan da Mirenekin lan egitea. Eta alderantziz izan zen, ze guk batzuetan ez genituen eszenak, bera ahotsa jarri zuen, ez zuen filma ezagutzen, elkarrezketei buruz hitz egiten genuen, testurei buruz, nola gustatuko litzaiguke, berak hainbat sentimendu helaraztea. Eta egia esan, Mirenen antzezpenak, ba, gure itxaropenak gainditu egin zituen bikaina. Gero berak zerbait kontatuko dizuen. Eta ahotsa grabatu dira Indian ere bai, pandemia bitartean. Batzuetan Kalkutan izan gara, beste batzutan Zoom bidez egin dugu, grabazio estudio baten bitartuen bitartez. Eta Italiako grabazioaz ni arduratu nintzen, eta hor, hizkuntza asko daude filman ikusi duzuen bezala. Eta gure aukera izan zen hizkuntzak mantentzea. Ze bidaia, soinu bidaia ere egin nahi genuen esperientzia, soinu esperientzia bat. Hola, ¿qué tal? Buenos días. Kaixo, eguno zorionak denoi. Bikaina baita zuen filma. Nik galdetu nahi nioke Isabeli feminismo globalaren inguruan, mendebaldeko begiradaz atera egiten dena. Eta hain zuzen ere lehen notizia da, sei emakumeetatik bat India da. Nolako da feminismo berria? Eta erabaki hori hau da, nola bai feminismoa zabaltzeko alde batetik, eta gero zure bizipenean. Ze animazio film bat kalbario hutsa da. Eta
como pues formáis parte de ese ejército de locas. Zuek ero armada baten parte zarete azken batean, baina ez zure sentipen pertsonala jakin nahi dut, hau da, zergatik nola sartzen zara bidaia honetan, beti ez dena ondo ateratzen, eta feminismoarena ere bai. Bueno, nik niretzat Rokeia Joseinen deskubrimentua edo ura aurkitzea, emakume hau aurkitzea, izan zen gauza guztiei buelta ematea, inspirazio handia izan da niretzat, mantra bat izan da niretzat 10 urte hauetan. Eta kontzientziarazi nau asko nire sexuari buruz, nire generoari buruz. Eta modu naturalean sortu da. Asko irakurri dut, emakumei buruz, emakume idazlei buruz, Indian, ez naiz aditua feminismoan, ez feminismoa siarrean, baina asko irakurri dut. Eta bai, partekatu dut esperientzia hau, emakume askorekin Indian, Muxumirekin, Sudaniakin ere bai, beraz denak badute gauza bat komunean. Hau da, naiz indiarrak izan, alemanak izan, latinoamerikarrak izan, jarrera bada, konplizitate komun bat dugu emakumeak garelako izuzen ere. Eta horrek elkartu egiten gaitu, naiz eta hizkuntza desberdinak hitz egin, eta desberdinak izan. Eta beste galdera zen animazio hori buruz, bueno, bidaia izan da, luzea, poz handiak izan ditu, tristura ere bai, bizitza sartu egiten da ere fikzioan, eta dena txertatu egiten duzu, eta bidaia horretan iristen da momentu bat ezin duzula atzera egin. Hau da, askatu egiten dituzu lotura, lokarriak itsasoratu egiten zera, eta gerta dadila gertatu behar duena, iritsiko gara porturen batera, hori besterik ez genekien. Uneren batean iritsiko ginela portura. Eta bai, zalantza guztiekin. Baina bai, beti ere nik uste dut aurrera begiratu behar dela, zalantzak eguneroko sortzen diren, zalantzak argitu egin behar direla. Bai, egunon zorionak filmagatik, fantasia eta gozamena izan da. Lehen galdera oso, zehatza da izan teke Gianfranco rentzat edo Isabelentzat. Nola erabaki zenuten ze soinu jarri Ladyland horretan, gudu horretan? Ze benetan filosofia da soinu hori izango dela herrialdearen defentsa, eta publikoa ez alienatzeko ere zinema aretoan. Bueno, soinu hori Simon Bastianekin egin dugu Hamburgon, baina soinu asko nire grabazio artxibatoetatik zetozen, Indian egindakoetatik. Hirien emakumean aldaketa bat egin dugu jatorrizko ipuilarekin konparatuz. Jatorrizkoan ipuilan emakumeek ispilu bat erabiltzen dute eta armada etsaia erre egiten dute. Baina orduan Ukrainako gerra hasi zen, horretan lanean ere ginenean eta pentsatu genuen, mezua izan zitekela pixka bat arindu genezakela, eta orduan egin Simon bikain izan zen zati honetan, pentsatu genuen soinu bat izan zitekela jendea usatzeko eta betiko eta armada gainditzeko. Eta gainera volumen, frekuentzia aldaketa handia izan zen, ze izan behar zuen bakarra film osoan. Eta une horretan, mailak aldatu egiten dira, frekuentziak aldatu egiten dira, baita ere aldatu egiten da soinua mugitzeko modua speakeren inguruan, ezaketen zundu zuen, segundu gutxi irauten du, baina bakarra aparta izan behar zuen film osoan. Hemen? Egunon zoriona filmagatik eta lan guztiagatik, nire galdera oso zehatza da, batez ere zer ikusia du presentzia digitalarekin. Interneten bilatuz, zu Googleen idazten duzunean, soinua sultana hori buruz, sultanaren ametsan, ba informazio asko dago interneten, eta gero eta gauza gehiago agertzen dira. Eta Instagramen profilan begiratuz, ikusi nuen duela 9 urte hasi zela proiektua, eta oso harrigarria da, ze aurre marrazkiak nahasten dira, gauza asko nahasten dira. Nola sortu da modu naturalean, edo estrategia digital bat zenuten, edo argazki bat hartu eta aireportuan, eta nahastu beste gauza batzuekin. Azaldu ze garrantzia duen zuentzat komunikazio digital horrek.
Irandola, elikatu duzue filmaren profila hainbeste urtean. Ez egon inolako kontzientziari komunikazio digitalean. Nik Instagram kontu bat irekin nuen, Sultana's Dream jarri nuen, eta hor, horrekin egindako tailerrak sartu nituen, Indian egin nituen marrazki batzuk, baina experimentazio handiarekin. Gero, produkzioarekin hasi ginenean, esan genuen, bueno, erabiliko dugu irekita dagoen kontu bera, eta horrela, pelikularen gauzekin nola baiterikatuko dugu. Beraz, kontu pertsonal bat sortu nuen, eta orain egia esan film bat sortu da. Beraz, aurreko guztia berbada ezabatu egin beharko genuke, ezakit. Hori da, filmaren historia ezin da ezer ezabatu dena. Egin duen guztia oso garrantzitsua da, Isak hainbeste lan egin baitu urte askoan. Filma egin zen lan horri esker. Nik aukera baliatu nahi nuke galdera bikoitza bat egiteko Jamarkori eta Isabeli. Filmak egitura narratibo oso ezoikoa du. Nolabait ematen du puzle bat dela, ematen du mila eta bat gaueko kontakizuna, eta gainera erreferentzia asko daude mota askotakoak, feministak, zinematografikoak, behar bada indiako tradizioari lotutotakoak, bi ideia horiek lotu ditzakezue. Bueno, nik lehenengo partea eta zuk bigarrena. Hau da, egitura narratiboa sortu da margolan bat margotzen den bezala. Hasiera batean ideia orokorra duzu, erabiliko dituzun tonoak eta bar, baina azken irudia taxutzen duzu, eta eraberean sortu da gidoia. Eta eszena batzuk lehendabizi marraztu egin genituen, irudikatu eta gero deskribatu egin genituen hitzez, eta beste batzuk kontrakoak lehendabizi deskribatu egiten genituen idatziz eta gero marraztu. Hori dena, bizitza bezala, beste gauza batzuk gertatzen ziren momentuan. Eta Maialen bat, puzle bat da, gauzak enkajatu zoaz, eta azkenean edizioak egiten du azken gidoia. Guk marraztu ala eta irudiak egin ala, soinu banda bat jartzen genien, ikusten genuen funtzionatzen zuen, eta hurrengo zatiarekin lotzen genuen. Beraz, gidoian nolabait esateko azken fasea izan zen, ze egitura azken batean irudiekin egin genuen, denbora lerro batekin eta elkarrizketekin batera. Eta Jauma, Gianmarco, zuk erreferentziai buruz, erreferentzia asko ditu filmak, baina bigarren maila batean daude, eta batez ere omenaldia egin nahi diegulako inspiratu gaituzten maixu batzuei. Dutxaren planoa Hitchcocketik hartu dugu, eta musika ere bai. Eta katuarena, gau amerikarra, Truffaut egiten dugu omenaldia ere, Sergei Eisenstein ere, Iban Beldurgarria, gero Mogul embaixadorea oinekin, eta gero Irribarrea eta Atza, gero kamareroa museoan hitz egiten dula, Bia Laktea Buñuelena, gero Inez bizida, Kalkutan, Abukestau, Japuren trilogia ere bai, Benikon Noi, gero Dolce Vita, Marcel Mastroianni, Italiako zinema, gero Ataskoa lekin hartzen da mundu guztia idan, Inez egin behiratzen dio Felleniren 8 in medio, gero dugu Inez Armanarra ere, John Lennon-i egindako omenaldi batzu. Gero, erreferentzia mordoa, baita ere Inez itzultzen denean, Donostira itzultzen denean omenaldi bat egiten diogu Bergmani, El Silencio filmari. Erreferentzia Antonioni ere bai, Isak, hau da, jendek gutxiago itzegon gobalu, zoriontsuago izango litzateke, eta parkeko eszena,
bakea da nire film, nire film gogokoena, Eclipse Antonioni, Good Madin, eta, bueno, erreferentzia pila bat horrein naiz denetaz gogoratzen, baina dena dago, erreferentzia guztiak daude hor filmaren parte dira. Omenaldia egiten diegu hainbat maixuri literaturari baitea ere, zinemari, eta urte hauetan guztietan inspiratu gaituen guztiari. Egiten diogu omenaldia. Hola, bueno, vuelvo a abusar un poco. Kaixo, berriz ere apixka bat abusatuz. Ze, hau da, alderdi indian, berazak nola izena duzuen pixka bat kontatu. Mashumi upa. Bai, urte askotarako. Jakin nahi nuke zein den zuen ikuspegia. Zuen ikuspegia zein den jakin nahi nuke. Eta gero, Isabel, nola hartu da feminismo indioiarraren barruan film hau. Eta aztu intzait, beste galdera banuen Isabel entzat, baina, bueno, alba dut egingo diot gero xeago. Mushumi, behar badazuk erantzun dezakezu. Isabelek esan zidanean film hau egin behar zuela, Sultana's Dreams, ba, guretzako testu oso garrantzitsua da, batez ere emakumeen eskubideetan interesatuta gaudenoz, eta ni nagoen eskualdean, ba, liburu hau 1905ean idatzia zen ingelesen, bizi ingelesez idatzi zuen egileak, beraz testu funtsezkoa izan da Indiako feminismoaren tzat azken hamarkadetan. Baina jendeak ere desberdin ikusten du, eta urteetan zehar bilakatu eginda, nola hartzen dugun, nola hautematen dugun testua. Aldatuz joan da, begirada aldatuz joan da, eta testutik ere harago joan da, eta testu bat baino gehiago bihurtu da. Beraz, Isabelen interpretazioa da tekstuaren gainean. Eta guretzat ere esango nuke, maila oinarrizkoago batean, nola ikusten dugun, emakumeen eskubideak guk uste dugu modu desberdinean hartzen dugula. Hau da, hamarkadetan ikusten zen modu batean eta orain beste batean. Hau da, hor, bi herrialde bihurtu ginean 1947ean Pakistan eta India, ba, hortikan aurrera eta Bangladesh ere herri gisa sortu zenean, horre guztiak ere aldaketak ekarri zituen. Beraz, Bangladesh herrialdea sortu zenean, ba, irudi ikoniko bat sortu zen Bangladesheko emakumearen testu hau. Eta hor duzu Rokeiaren ametsak ere hor adierazten dira, badira ikasleen erakundeak, beren izena daramatenak, fakultateak oso ezaguna da. Nik pertsonalki antologia batean lan egin dut, emakume idazleekin batera lan egin izan dut Bangladeshen, eta hor hasi ginen Rokeiaren testuekin, baina Rokeia bera izan zen Bagdaden beloaren galdera egin zitzaionean, bere idazteko moduan Lady Land adierazten duenean, emakumeen askapenerako herrialdea, nola ikusten dugu gaur? Gure gizonak gitzapetu nahi ditugu, zer esan nahi du horre guztiak? Soinuak armada botatzen duenean esate baterako, hau da, gerra arbuiatzen duenean. Hau da, generoa modu desberdinean hartzen dugu gaur egun, beraz testua bilakatzen joan da, 1905etik aurrera gauzak modu desberdinean hartzen joaten gara, denbora egorola, baina guretzat garrantzitsua da. Ez, bueno, kultura, goi kultura gatik, Mary Berthen, aipua gatik, hau da, erabaki hori, behar bada, ze publiko pentsatzen duzue dela filmonen publikoa, eta pentsalariak sartzeko asmori, bueno, behar bada, zigortukun gaitu lehiatilean, baina berdin zaigu, bueno, egia esan, nik ez dut ikusleengan pentsatzen, nik pentsatzen dut alik eta pelikula honena egin behar dudala. Nik ikusi nahiko nukeena. Beraz, Paul Preciado, Mary Berth, balin badago,
ba, filma ikusi ondoren jendeak informazio, beharrezko informazioa jaso dezala eta bi pertsona zoragarri aurkituko ditu eta haietatik elikatu egin behar dugu, baina publikoan pentsatzea, ba ez, nik ez dut publikoan pentsatzen egia esan. Bidaia komplikatua da, hau da animazio film bat egitea, eta horren beste, ekoizle ditugunez, mailan jakin nahiko genuke kontatzeaz nola izan den komplexua, Isabelen proiektua luzea izan baita. Nola altxatzen da El sueño de la sultana bezalako film bat hainbeste urtean? Bueno, ni hasiko nintzateke esaten film hau, da film honekin ez gehien jaso ditu dela nire karreran. Baina nik argi neukan filmak izan bertzuela Isabelek nahi zuena, funtsezkoa zen hori. Eta horretarako, ba, arazo askori aurre egin behar izan genuen, momentu oso zailak, eta ni beti saiatzen naiz gauzak ahalik eta hobeto egiten, eta ez sartzen finantzak eta partean, eta kasu honetan zaila izan zen. Ze duela 10 urte, bueno, 2015ean jadanik inspiratu egin zen Isabel, Paul Preciadokin, beraz bidaia oso luzea izan zen, eta izan da. Eta herrialdea hau ere asko aldatu da, ze feminista hitza denek nahi zuten filmetik desagertzea, imagina ezazue. Feminista hitzak dekin ezingo genuela sekula film hau egin. Maria Gerrak esan duen bezala, hainbat ero, bueno, jarraitu genuen, hainbat zorok jarraitu genuen, segun nahi genuen beste mota bateko filma egin, baina ez eta zaila izan, ba, behar bada ez dugu aberastu nahi, baina guk nahi ditugu egin arro sentiarazteko moduko filmak eta bidean arketu dugu jendea, bertan bera utzeka dituena eta jende zoragarria ere bai. Mariano Baratxetx, Espainia gutxien ez, Madrid lagundu gaitu, erkidegoak ditugulako, Diego, Iban, Euskal Herritik, ni Galiziatik, eta pixkanak laguntza aurkezen joan ginen, eta gero Fabian arketu genuen Alemania, eta hori izan zen jadanik aukera mantziguna zuzen ere filma bukatzeko, eta gero Jose, Globe Studiokoa, erraztasun guztia jarri zizkigunak, eta baita ere finantzak eta ja egundokoa izan zen, eta aitortu nahi dio. Ze Almendralejo orain ateratzen ari da medioetan, baina atera barko luke han ekipo lantalde zoragarri bat dagoelako Globo Animationen. Eta gero, film hau oso berezia da. Eta filmak egiten ditugunean, autore filmak egiten ditugunean, errespetatu behar dugu egilearen nortasuna grafikan. Eta Isabelekin ere animatzaileek egokitu behar zuten, ze lan industriala da. Isabel ohituta dago berak dena egiten, ze film laburrak oso artesanalak dira, baina film luze bat ezin da bakarrik egin, hau da industriaren parte hori da berari gehiago kostatu zaiena sartzen, baina eske bestela ez genuke filmarik izango, 10 urte gehiago beharko genuke, beraz eskuzabalak izan dira, haiek eta animazio taldea zoragarri ibili da lanean, eta hemen gaude, hemen eta orain, eta horrek pentsarazten digu hain okerez genbiltzala. Eta seguruenez, naiz eta lehen unetik esan beharra daukat, Isabel eta Jama konbentzituta dagoela ikusle guztiaren dela, eta seguruenez aurrei ere interesatuko zaiela, erabat sinestuta daude horrekin. Beraz, ea, iristen den ikastetxe askotara, normalean gure filmak asko lantzen dira ikasgeletan, eta espero dezagun hau ere erabiliko dela. Eta ea, kontzientzatzen dugun eta aldatzen dugun mundu matxista hau ezin baitugu aldatu. Ematen du oso komplikatua dugula mundu osoko emakumeek. Oso zaila dugu.
Sí, yo por complementar un poco lo que... Ba, ni pixkatu osatzeko txelok esan duena, Isabelen esaldi hori. Hau da, nik sortzen dudanean ez dut publikoa pentsatzen, bueno, ekoizleek hori esaten zutenean, ai, ama, hau finantzatu egin behar dela, publiko bat behar dugu. Eta ia da prozesua komplexua dela, hau da, artista bat azten dena margo lan bat, margotzen edo musika egiten, bueno, bere sormenean pentsatzen du ez publikoan, baina zineman... Ez da artea bakarrik. Zineman ekoizpenek oie gero laguntza berrituzte eta merkatuak nolabait validatu egin behar du egindako lana prozesua o hasieratik txelok esan duen bezala. Ba, ekoizleak ikusiz nola egiten ziren pelikulak eta nola egokitzen diren publiko jakin batzutera. Nik uste dut prozesu hori sortuz joan da eta hor dago. Gertatzen dena da artistak bere burua aditzera ematen duenean eta kreatiboki ba publiko hori aurkituz doa. Eta gainera honelako prozesu batean hain luzea. Eta ekoizleak ere egoketu egin gara, eta filmaz maite minduz joan gara, Isabelen prozesua, Jamaren lana zere bai. Nik uste dut, Isa ere sormen artistikoaren parte dela. Gidoi bat duzu, eta montaian jokatu dezakezu hori film arrun batean, baina animazio oso prozesu luzea da, eta joko handi eman du eta bira asko eman diogu prozesu horri. Eta azkenean produktu oso ederra dugu. Eta publiko bat egongo da noski film honetarako. En la primera fila. Hemen, bai, nik hainbat hitz esan nahi nituzke, bueno, nik... Ni azkenean, ba, bueno, berandu apuntatu nintzen, nik trailer bat ikusi nuen, eta Isabel ezagutu nuen, Kolonian, ni berandu apuntatu nintzen proiektu honetan. Bera, zen Arteen Akademiako irakaslea izan zen, Kolonian, eta hiru ekoizlekide posible zeuden, baina txelok esan duen bezala, ez asko jaso zituen filmak, eta jadanik produkzioan zeuden, beraz, jadanik martxan dagoen proiektu batean sartzea, ba, erronka handiagoa izan zen niretzat, eta suerte handia izan genuen, egia esan behar baldin badut, ze norbaitek proiektua gustatu zitzaion, ez zen gidoi klasiko bat ere, eta bertsio emozionala zen, baina marrazkiak zoragarriak ziren, baina konfiantza sartu zuten lana eta proiektua sartu ginen eta Alemanian ere ezezkoak jaso genituen, baina nik uste dut beti ere jendea eskatzen ari dela zinema egiteko modu berri bat. Eta nik uste dut bai dibide paregabea dela. Nola kontatu dezakezun historio bat modu desberdina batean eta nola izan dezakezun esperientzia aparta eta bakarra zineman eta pozpozik nago hemen Donostian estreinatzeaz eta mundu osoa bidaltzeaz eta bere publikoa bilatzeaz. Kaixo berriro. Nik komentatu nahi nuke, bueno, hiru egun dara magu zinemaldian eta egunero izan dugu animazio film bat, atal ofizialean Miyazakirekin inauguratu zen, atzo Trova eta Mariskalen filma gaur zuena eta gaina zuena lehiaketan dago. Ezakit balorazio horikote duzuen, Isabel, edo egileak, edo animatzen direnak. Uda balorazio horikote duzuen honen inguruan, hainbeste animazioa baitago, eta gainean hain zinemaldi, hain atal ingarrantzitsuan zinemaldiaren barruan, atal ofizialean hain zuzen ere. Iban. Bueno, es una gozada. Bueno, ba, zoragarria da horrela izatea, denbora asko daramagu borrokan animazioa ez dadin izan genero huts bat, baizik eta baloratu dezaten kontatzen dugun istorioengatik. Eta hiru filmak, aipatu dituzun hiru film horiek historia zoragarriak dira, bakoitzak bere nortasuna du, desberdinak dira, baina asko pozten naiz zinemaldia, Donostiako zinemaldiak, baloratzea, bueno, ez animazioa direlako, baizik eta kontatzen duten historiagatik eta presentzia izango dugulako onelako herri zoragarri batean. Bai, animazioa ez da genero bat, etengabe esaten dugu. Nik animazioarekin edozein historio kontatu dezaket edozein generotakoa, drama, komedia, beldurra,
Beraz, kontatzeko modua da animazio teknikarekin eta historioa da garrantzitsua. Eta baita ere kalitateak ere handia izan behar duela, zentzu guztietan. Baina oso zaila da, ze oso komplikatua dugu, ze askotan programatzaileek ez daude hain sartuta animazioaren munduan. Eta kosta egiten zaie apustu egitea gure alde, baina nik uste du pixkanaka emakumeekin gertatzen ari den bezala, azkenean emakumeak iritsi gara zuzendaritzara, animazio zuzendaritzara, eta animazioak Espainian bakalitate oso handia du. Hau da, bi animazio film espainiarrak dira, eta segurunez nazioarteko zinemaldi askotan ere aurkeztuko dira. Eta hasieran ere esan da, bueno, zergatik animazioa, bueno, Isabelek bizitza osoan egin duen lana kontan hartuta, beste modu batean kontatzea ezinezkoa izango litzateke, eta oso ederra izan da horrela izatea, eta balio bada filmarentzat. Hau da lan artistiko hori, obrak berak duena. Sí, una pregunta para Isabel. Galdera bat Isabelentzat. Quería saber si se puede concretar. Jakin nahi nuen. Esan daiteke hamar urteko ekoizpen badela, hamar urte behar izan dituzu. Jakin nahi nuen ea zehaztu daitekeen zenbat jendek parte hartu duen. Aurrekontua, ze aurrekontu izan duzuen, eta gero pixka bat harrituta gelditu naiz aldi baterako tatuaia teknika horrekin. Zer da? Bueno, hamar urte ez dira hamar ekoizpen urte izan, hamar bueno, lan urteak izan dira. Ekoizten hasi ginen 2020ko otsailean, dena itxi baino aurretik, pandemia aurretik, eta duela urte bat, hilabete bat arte, ekoizpena izan da buru belarri. Eta aldi baterako tatuaiari dagokionez, tatuaia egiten da opili gilearen kono antzeko batekin egiten da, hor sartzen da jena, landaren tintura, eta gorputzaren gainean margotzen da, guk proposatu genienean, lehen tailerrean emakumei, mendiko artistei, lan egin zezaten paper gainean, hasieran pixka bat harrituta gelditu ziren. Ze, pasta bada, volumena du, baina behin, oituz gero nola erabili pasta paperaren gainean, ba, egun bakarrean oitu ziren. Beste gauza bat ziren bere diseinu tradizionalak. Nola egokitu ba, giza irudiak irudikatzeko, edo eraikin bat, edo zuaitzak ba, oso ondo egokitzen direnak erabiltzen den ornamentazioari esker. Baina badira beste gauza batzu ba, sortu egin behar zirenak. Eta, bueno, pixkanaka egin genuen, pixkanaka sortu genuen irudi liburutegi bat. Eta referentzia gisa joan, Tabakalerara badago erakusketa bat, lan prozesuari buruz, eta hor ikus ditzakezue jatorrezko marrazki asko. Eta nondik datorren mendi, hau. Al, presupuesto. Ekipoa, eta aurrekontua, bueno, ekipoa urte askoan, ba, oso, bueno, kopura oso handia izan da. Ezin dizu zifra bat esan, 50, ez dakit, gutxi gora bera. Eta gero aurrekontuari dagokionez, txelok esan dezala. Bueno, aurrekontua buruz hitz egiten dugunean beti arriskutsua da. Ze, gure aurrekontuak, bueno, gure aurrekontuak jende asko kolaboratu egiten du modu altruistan. Nik uste du profesional guztiek kobratu egin behar dutela. Baina gauza bada kobratzea, normalean kobratzen dena, eta beste zerbait ba, aurrekontua ez dagoenean ba, mundu guztiak pixka bat egerriko estutu eta onartzen dugu. Film honen aurrekontua ordaindu dugun hori, etzen 2 milioitik gorakoa, baina pagatu beharko genukena gutxienez egindako lana, enbeste jendek egindako lana, oso gutxi kobratuta, ba, bermatzen dizuet Estatu Batuetan, gutxienez izango liratekela 50 milioi euro. Bueno, nik Miren Arrietari boza eman nahi nioke, ze bera hemen dago, bera hotxarekin filman parte hartzen baitu. Nola prestatzen da antzezle bat parte hartzeko animazio, horako animazio film batean parte hartzeko?
Pues para mí hola, ha sido bueno, niretzat esperientzia guztiz berria izan da. Zeni antzerkitik nator eta telebistatik nator eta ni ohituta nago lan egitera gorputzarekin eta hotsarekin. Eta beraz niretzat erronka izan da aurkitzea Inesen ahotsa. Bueno, berak esan duen bezala, Jamarko esan duen bezala ez zen bikoizketa izan, zenik ahotsa grabatzera joan nintzenean ikendituen irudiek ikusten. Ni estudio batean nengoen mikrofonarekin, eta hor Jamarkoren eta Isabelen jarrebideak nituen. Esaten dute ez dutela ohiturari, baina ni oso eskuonean sentitu nintzen. Eta oso argi nuen, zer nahi nuen estena bakoitzean, ze temperaturak izan bertzuen ahotsak, ni oso zuzenduta sentitu nintzen une ora, eta niretzat zerbait berria izan da, erronka handia, asko gozatu dut. Eta gero, grabatzen ari nintzenean, ez nekien ze ahotsek etorreko ziren irekin batera filman, eta ikusi dudanean emaitza, ba nire espektatiba guztiak gainditu egin dira. Beraz, oso pozik nago, eta emaitza ikusteko gogoz, noski. Eta hiru hizkuntza. Bai, hizkuntzak ere bai, bai, euskera, gaztelania, ingelesa. El inglés. Bai, inglesa bai. Pero sí, sí. Bai, bai. Gratificante para mí. Oso egia esan izugarri atsegina. Azken galdera bat egiteko, bueno, argitzea bakarrik animazioan guk ahotsak beti animatografia grabatzen ditugu, ze ahotsak ere lagunduko digu ere pertsonaiaren hortasuna eta xutzen. Horregatik antzezleak bilatzen ditugu interpretatuko dutenak, ez bikoizke eta antzezleak, eta antzerkikoak oso egokiak dira horretarako. Azken galdera bat horatzen, bai, egunon. Felicidades por el trabajo. Justamente hablabais de... Zorionak lanagatik, hizkuntzei buruz ari zaretenez, horri buruz. Hizkuntzak nahasi egiten dira oso modu naturalean. Inesen kasuan, bere hizkuntzak dira. Eta naturalekin hastea, ba, nola erabaki zen duten. Bueno, ba, bideiatzen zarenean, ba, mota guztietako hizkuntzekin egiten duzu topo. Eta nola bai, gainera ulertzen bokatzen duzu. Soinuak ulertzen dituzu azkenean, eta ez zehazki hitzek zer dioten, soinuak ulertzen dituzu. Bueno, oso labur, bai, hau azkena, hemen lehen hileran. Zorionak filmagatik, baina galdetu nahi nuke, ea estreinaldi data dagoen Alemanian eta munduko beste leku batzutan. Indian ere noiz estrenatzen den jakin nahi genuke. Espainian azaroren 17an Filminek banatuko du, eta Alemanian? Alemanian estreinaldia izango da Hamburgoko zinemaldia urriaren 5an, eta gero Dopleizik, eta aurrerago, eta gero Teokonesi izango da martxoaren 8an datorren urtean izango da estreinaldia Alemanian, emakume nazioarteko egunean. Indian, esan ditekeia, bai, uste dut, bai, ez. Uste dut, ez da ofiziala oraindik, baina ez. Bueno, orduan ez dut esango. Ez dut esango orduan. Bueno, bai, estrenatuko da hori seguru. Bueno, ba, txalo bero bat taldearentzat.